Kaixo-kaixoan ere supertxiki maiteak zer modu zaudete supersekretuak praktikatzen eta praktikatzen, entrenatzen eta entrenatzen ziur nago baietz. Ezastu trilogia eder honetan dazkazula supersekretu guztiak nahi duzunean berriro irakurtzeko, ikasteko eta superheroi batean bilakatzeko. Gaurkoan, desioak betetzeko bidean ezaugarri garrantzitsu bati buruz arituko naiz. Bidean disfrutatzeaz gain, ezaugarri hau oso garrantzitsua eta ezinbestekoa da gauzak lortzerako bidean. Badakizu zertaz ari naizen, jarraitu hemen, aurrera supertxikia! Gure supertxikien bigarren liburuan 19. atalean estralurtar batzuekin topo egiten dute. Eta kriston ikasgaia ikasten dute. Estralurtar hauek beraien planetatik lur planetara iristeko kriston bidaia luzea egin dute. Eta ikasgai eder hau erakusten diete. Badakizute desioak edo helburuak lortzeko sortze denbora bat dagoela. Prozesu bat pentsatzen dugun momentutik eraikitzen dugun arte denboratxo bat da. Alegia, badakizute ere, ume bat jaiotzeko 9 hilabete gutxi gorabehera behar direla. Batzutan gutxiago edo gehiago, baino itxaroten jakin behar da, ezta? Batzuetan gauzak azkarrago edo beranduago lortuko ditugu. Eta bitartean oso importantea badakizute zein den esandako ezaugarri hau, pazientzia. Baina ez pazientzia astun hori agian. Gertatzen zaigu oporreta juten geanean, ere seme txikia denbora guztian. Noiz iritsiko gea, asko falta da. Ez pazientzia hori, baizik pazientzia lasaia. Bidean disfrutatzeko parada ematen dizuna jakinda bukaeran sari ederra datorkigula. Estralurtarrek primeran erakutsita ikasten dute gure supertxikiek bidean ere disfrutatu daitekela, aisialdia aprobetxatu daitekela. Beraiek aprobetxatu zuten emozioak kudeatzeko, urduritasuna, beldurra, antsietatea, tristezia, zetozkien pentsamenduak ondo aukeratzeko, kontzientzia jarri eta bizipen polit bat eramateko adi egon ziren, gero bidaian zehar ere gauz asko ikasi zituzten, aprobetxatu zuten gizakien historia eta ikasteko, eta elkarlanean eta aritzeko gauza asko eta asko ikasi daitezke bidean, eta disfrutatuz bukaeran saria duzula jakinda, ezta? Era berean estralurtarrek ere oztopoa gainditu behar izan zituzten bidean. Adibidez, satelite edo asteroide batekin talka egiteko arriskoa zuten, baina beldur hori gaindituta indartsuago eta ziurrago egin zuten aurrera. Bizitzan ere halaxe egin behar dugu, oztopoak edukiko ditugu, baina gainditu ostean indartsuago eta harroago egingo dugu aurrera. Beraz, ezaugarri politau pazientzia hemen behan jartzea nahiko nuke, ea zu pazientziarik duzun orokorrean, bai ala ez. Erresa da jartzen dizuedan zeregina, baina egia jarri behar da, Hemen behan pazientzia dut, bai, edo ez. Eta gustora irakurriko dizuet. Aurrera supertxikiak!